Kaixo, problema berri bat planteatuko dizut gaur. Galdera hauxe da, zenbat marra ditu irudi honek? Itxurari erreparatu behar diogu. Hasiera batean, kanpoaldean ikusten den poligonoa 18 aldeko poligono erregularra da. Beraz, 18 alde, baina zenbat diagonal? Gogoratu diagonala zer den. Ondokoak diren bi puntu elkartzen dituen zuzenkia aldea da. Eta ondokoak ez diren bi puntu elkartzen dituen zuzenkia diagonala da. Orduan zenbat marra daude irudi honetan? Nola zenbatuko ditugu? Eskuz, banan, marren gainean marraztuta, prozedura konplexua dira hauek. Eta zergatik ez gara hasten kasu errezagoak aztertzen, beste problema batzuetan egiten dugun bezala zen. Az gintezke triangelu batekin, adibidez, karratu batekin edo pentagono batekin. Taula bat egingo dugu honako hauek adierazteko. Erpinen kopurua, aldeen kopurua, eta diagonalen kopurua. Triangelua, karratua, pentagonoa. Triangeluak 3 alde ditu eta 0 diagonal. Karratuak 4 alde eta 2 diagonal. Pentagonoak 5 alde eta zenbat diagonal. Oraintxe ikusiko dugu. Karratuaren kasuan argi dago 2 diagonal direla. 1 eta 2. Pentagonoren kasuan 1, 2, 3, 4 eta 5 diagonal. Izar itxurako zerbait sortu da pentagonoaren barrualdean. Zenbat marra aurkitzen ditugu karratuan? 4 alde eta 2 diagonal, guztira 6 marra. Eta pentagonoan 5 alde eta 5 diagonal, guztira 10 marra. 6, 10, ez dirudi lege bat ateratzeko modurik dagoenik. 18 aldeko poligonoari ekiteko garaia heldu dela ematen du. Eta marrazki zehatzak egiteko, ze hobe GeoGebra izeneko programa baino. Programa ireki eta marrazki geometrikoak egin ahal izateko lehenengo lan eremua garbi utzi behar da. Lehenik eta behin leiho aljebraikoa itxiko dugu. Ondoren ardatzak izkutatuko ditugu. Eginda dago. 18 aldeko poligono erregular bat egin behar dugu. Goiko ikur honetan poligono erregularra aukeratuko dugu eta elkarren ondoan daude bi erpin finkatuta esango diogu 18 alde nahi ditugula. Ados eta automatikoki sortu digu. Handiagoa egingo dugu, horretarako hemen tiratu beharko dugu. GeoGebra programa erabiltzen ari gara. A erpinetik zenbat diagonal aterako dira. Marraztuko ditugu. Eta marrazteko zuzenkiak marraztu behar ditugu. 1, 2 diagonal, 3 diagonal, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, eta 15. Azkena
hauxe da azkena. Eta B puntutik zenbat diagonal? Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, eta hamabost ere bai. Azkena hau da. Eta zetik, hau ez dugu marrastuko, marrastuta zegoen eta. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, eta hamalau. Bat gutxiago. Hau da azkena. Eta etik, zenbat? Hau ez, hau ere ez, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, eta hamairu. E puntutik, hamabi, F-tik hamaika, G-tik hamar, bederatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi eta bat arte. Idatziz adierazi dugu. Beraz, guztira zenbat diagonal? 15, gehi 15, gehi 14, gehi 13, gehi 12, gehi, gehi 3, gehi 2 eta gehi bat. 15 zenbaki hau baztertuta, beste batu gai guztiak progresio aritmetiko errez baten elementuak dira. Eta nola egiten da elementu guzti horien batuketa? Gogoratu zein zen baturaren formula. Progresio aritmetiko baten lehenengo n gaien batura da. Hartu lehenengoa, gehi azkena, dana zati bi, eta azkenik biderkatu horrekin elementuen kopurua. Orduan, aplikatzea baino ez zaigu geratzen. Beraz, zenbat marra ditu irudi honek? Aldeen kopurua 18. Diagonalen kopurua 15, gehi batuketa honetatik ateratzen dena. S azpi 15 da lehenengo elementua bat, gehi azkena 15, zati bi, eta bider elementu kopurua 15 ba, berdin. 120. Orduan, marren kopurua. Marren kopurua hauxe da. Esan dugu 18 aldi, gehi 15, gehi 120. Guztira 153 marra. Horrela, problema amaitutzat eman dezakegu. Problema honi jarraipena emateko galdera asko plantea daitezke. Guk bi planteatuko ditugu. Lehenengoa, ba al du eraginik emaitzan poligono irregularra izateak? Erregularra izan edo ez, zenbat ebaki puntu sortuko dira gehienez horrelako poligono batean? Bi galdera hauek eta gero, generalizazio bat planteatuko genuke. N alde daukan horrelako
Poligono batean, zenbat marra marraztuko genuke guztira? Ea erronka honetako bati aurre egiten ausartzen zaren.